Ongi etorri. Plazer bada, Zumarte eta Aurpendiko egin aukera ematzaile eta ikusi dugu nola respondituan, hori keragarria da. Eta ongi etorri da noi, Alineako Elizatzar eraberritu da. Jakin dezazuen taberna irekita dago, komunak hemen eskatzuen. Eta, bueno, agurteroako apuntatu, ze asko gustatu zaigu izan nola jendez beti.
Lagunari saldu dio moso zeta merdia, aiuti